Kaixo, ongi etorriak Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen Azalera podcastera, bideo podcast honetara. Eta bueno, jadanik heldu gara hirugarren saiora, maiatzaren hasiera daukagu ateioka eta egunerokotasuna eta aktualitatea direnez saio honen ardatza. Ze egokiagoa, baino otsomaioak eta otsomaioei buruz eta gauza gehiagori buruz hitz egiteko gurekin Usue Mendibil izango dugu. Usuek ardura anitzak ditu udalean, ez bakarrik zinegotziari dagokionaz, kultura, euskara, hezkuntza, kirol eta gazteria, komunikazioa ere hartzen du bere gain Usuek, eta bueno, estandakoa. Urduñari buruzko hainbat gai jorratuko ditugu berarekin. Eta horren ostean, Agurtzane Intxaurragarekin mintzatuko gara, ze Agurtzane Intxaurragak, gizue, bueno, arte eszenikoetan pertsona oso garrantzitsua da Euskal Herrian, eta, bueno, asteburu honetan sekulako ardura izango du, maite zaitut, ikuskizuna zuzenduko du beken, milaka lagunen aurrean, Pirritx Porrotx eta Marimototzen omenaldiaren atzean egongo da, eta bueno, ez da ohiko hitzordu bat izango hori, oso hunkigarria, ziurrenik parte hartzaile askorentzat, eta bueno, izango dugu privilegio hori berarekin hitz egiteko eta barrutik, ikuskizun horren nondik norakoak ezagutzeko. Eta besterik gabe ez gara gehiago luzatuko, tartetxo txiki bat hartuko dugu eta berehala Usuerekin mintzatuko gara. Eta esan bezala, bueno, Usue Mendibil daukagu gurekin, esandakoa, bera zinegotzia da, hainbat ardura ditu, baina, bueno, hasiko gara lehenik eta behin, zer modu zaude Usue? Aitor, mila esker gonbidapenagatik. Bueno, nahiko ondo, pizkate urduri ez nagolako soituta alako elkarrizketak egitera, baina ondo, bai. Bueno, tartutuko zaitugu, ez lartu. Bueno, lehenengo galera da, ze moduz doa urtearen lehenengo txampa. Lehenengo txampa hau ia da urte erdia, baina ze moduz doa 2025ko tartetxo hau. Oso azkar pasada dana, topera gaude udalean, proiektuak ja hasita, ondino pila bat lan dugu aurretik, baina ilusio sartzen dugu txampa hau, eta uste dut ondo doala, bai. Eta ondo doan arlo bat, Urduñan bada kirolarena eta futbolarena, ez? Igandean, bueno, CD Urduñak lortu zuen Bizkaiko kopa irabaztea, eta kirolaren esparruan zuzen zurea da, zelan bizi izan duzue lorpen hori? Urduñatik pila bat jende gerturatu ginen Getxora, egia da kristolako ambientea eta giroa zegoela bertan, neskek superondo jokatu zuten, 0-4 lortu genuen, garaipena, geroko jaia erraldoia izan zen, eta beno, gaur bertan Arbieton pentsatu dugu egitea omenaldi txiki moduko bat, mutilen partida hasi baino lehen, beraz, 7 laurdenetan edo hasiko da omenaldia eta herri guztia bertan egongo da eta gonbitea ere egiten diote Aiaralde mailan animatu daitekeen jendeari, ez? Eta gero horretaz aparte ere infantileko mutilek irabazi zuten liga eta pentsatu dugu 8 maiotako txupinazoa baino lehen 8 aldera egitea omenaldi ere txiki bat eta zapiak egin ditugu bakoitzaren izenarekin eta zapien jartze hori egingo dugu txupinazoa baino lehen. Eta kirolaren esparru hori borobiltzeko, aprilaren 11 izan zenuten, bueno, itzulia, Urduñatik abiatu zena, nahiko apustu garrantzitsua izan da, udalaren aldetik kirol jarduera hori, zelan baloratu duzu? Bueno, giroa aparta izan zen, gainera eguraldiak lagundu zuen, Urduñatik jende osoa bazegoen kalean, plaza topera, gero gainera txikientzat ere egon zen aukera, bai autobusak bizitatzeko, bai aurkezpena ikusteko, ze eskolatik atera da ziren horretarako,
Gero ere uste dugu ekonomian inpaktua izan zuela tabernak eta bar topera zeudelako, eta bueno, udalaren balantzea positiboa da, ikusten dugu logistikoki aukera dugula horrelakoak aurrera eramateko, eta jarraituko dugu horrelakoak egiten. Eta bueno, parentesi bat egin nahi dut, Orduñeza txirrindularitza elkarteari eskerrak emateko, beraien laguntzarik gabe, ia ezinezkoa izango litzateke horrelako ekitaldi bat aurrera eramatea, eta aipatu nahi dut, unkigarria iruditu zitzaidan momentu bat, ze Orduñeza elkartea sortu zutenen zera berezi bat egin genuen, zinta mozteko orduan, egin genien omenaldi moduko bat, ere beraiei eskerrak ematen, ez? Mhm. Eta, bueno, apur bat agian ja kontu mamitsuetan sartzeko, aurten 10 milioi euroko, bueno, 10,6 milioi euroko aurrekontua onartu duzue. Zeintzuk dira agian proiektu nagusienak zera aurrekontu horietan? Bueno, gure ideia badira dauzkagun zerbitzuak hobetzea eta mantentzea, kale garbiketan egin dugu apustua ere, aurten ui egia da, obra eta zerbitzuak direla ia 3,5 milioi eramaten duen arloa, beraz, bertan jarri dugu gure fokua, eta hala nola inbertsio handiak egingo ditugu bai egoitza zaharra, bueno, egoitza, Eguneko zentroa eguneko bezala. zentroaren erosketarekin, gero hori kale garbiketan ere erabaki dugu inbertsio handia egitea, ze beharrak ikusten ditugu, eta beno, horrekin aurrera egingo dugu. Mhm. Aipatu duzu, hain zuzen, eguneko zentro zaharreko lokala erosiko duzuela, inbertsio garrantzitsua egingo duzuela hor. Zein da zuen plana epe, ez dakit epe motzera, ertainera edo luzera lokal horrekin? Bueno, uste dugu lokal hori oso egokia dela, jendea gertu izateko aukera ematen du, Plaza Gernikan dago lokala, espazio aldetik oso zabala da, gero bertan txarlak, kalkularitza tailerrak eta bare egiteko aukera erraldoia da, gure epe laburrerako ideia bada bertan emakumeen etxea instalatzea, eta gero epe luzerakoa edo bada bertan berdintasuna, gizarte kohesioa edo gizarte politikak bezalako urdaleko arloak bertan kokatzea, osea, bulegoak Mhm. bertan jartzea ere, irisgarritasun aldetik oso aukera egokia delako, eta lekua primerakoa delako. Mhm. Orduan badaukazue pentsatuta, bueno, fase ezberdinak egitea hor, ez? Bai, hori da. Eta nolabait azken legealdian landu den beste kontu bat da, izan da harresia, ez? Egon da hor esku hartze bat, zein da orain ematen zaion, edo eman nahi dio zuen erabilera gune hor. Bueno, oraindik ez dugu inauguratu, baina erabili dugu urdu folkean egon ziren bertan gaiteroak, gero orain 8 maiotan erauntzi dantza taldekoek egingo dute bertan euren erakusketa, eta beno, erabilera aldetik kultura eta aisialdirako erabiltzea dugu helburu, baina egia da, historia ezin dugula ahaztu, eta bertan kokatuko ditugu panelak, pizka batea azaltzeko non zauden, nola erabili behar duzun espazio hori, errespetatu behar duzula, eta beno, bertan egingo diren ekintzen artean, badaude kontzertuak, antzeslanak, tailerrak, intentsitate gutxiko kirolak ere bertan praktikatu daitezke, yoga edo pilates edo alakoak, eta, bueno, irisgarritasun aldetik ere aukera oso onak ematen ditu, 300 bat pertsona sartzen dira bertan, eta 110 eserita. Beraz, lekua oso egokia da. Mhm. Eta, bueno, badago beste azken urteotan, bueno, ja hamarkada baino gehiago landu den gai bat Urduñan izan da memoria historikoarena, eta berez, abenduan egin zen hirugarren desobiratze bat zera bertan, Inerrian bertan, eta gero Gogoan Institutuak aipatu dizue duintasun kolumbarioaren toki hori handitu nahi duela, ez? Zelan da prozesu hori?
Bueno, proiektua ja dago kontratatuta, orain gaude pizkat itxoiten ea noiz ematen diguten proiektu hori, eta jaso bezain laster egingo duguna da ja handitze horren lizitazioa atera. Gaude orain aztarnak identifikatzen, Gogora Institutuarekin lankidetza eta harremana mantentzen, oso estua da eta oso ondo egiten dugu lan elkar. Mhm. Eta orain, bueno, apur bat gai hauek utzita, ez dira agian jaiari lotutako egokienak, baina bueno, orain jaietan sartu behar gara, otxo ia ate joka ditugu, aurten zer azpimarratuko zenuke gitarauan edo jaian ez dugu zertan gitarauari lotuta egon behar, baina zer azpimarratuko zenuke? Nire ustez nahiko programa edo gitarau oparoa lortu dugu eta lehenik eta behin eskerrak ematea bertan parte hartu duten elkartei, jai batzordetara hurbildu diren elkartei, izan ere beraiek gabe ezinezkoa izango litzatekeelako halako programa hain oparo bat ateratzea. Eta gero gauza bakar bat nabarmentzea oso zaila da niretzat, baina uste dute egin ditugula ekintzak adin guztietarako, umeak izango dituzte puzgarriak, izango dituzte zera buru handiak, egongo da umeen eguna, gazteentzat egingo ditugu herri kirolak oso ondo funtzionatzen dutenak, igantzak egongo dira ere, gero zera Orduñako taldeentzat lekua ere egongo da, Streetlight, Deriba, Not, eta lakoak izango ditugu Otxomaioetan, gastronomia lehiaketek ere euren tokia izango dute, poteolarientzat egongo da kali dinamizazioa, eta, hainbat ekitaldi edo ekintza egongo direla, Kuadrilla eske, jokoak, ordezkazue urtero dauden itzorduia finkoak eta jendetsua gainera. Eta aurten ere berriro egin duzue bat gora jarleko jai euskaldunak dinamikarekin, eta iaz Euskalgintza Kontseiluak nolabaiteko kesa aurkeztu zuen, txosnetako batek euskara zehaztutako euskara arauak euskararen presentziaren arauak ez zituelako bermatzen, neurriren bat hartu duzue hori zuzentzeko edo interlokuzio lan egin duzuen, nola nola bai, landu duzue hau? pasaden urtean jaiak amaitu bezain laster beraiekin bildu ginen, eta berriz zehaztu genituen zeintzuk ziren udalaren nahiak eta udalak bete beharrekoak edo. Egia da dinamika hau Urduñako udalean bertan jaio zela, eta gero ja Aiaraldean indarra hartuz joan dela, eta aurtengo neurriak agian pizka bat aldatu dira, oinarriak berritu ditugu, adibidez eskatzen da txosnetan elebiduna den pertsona bat bermatzea, eta noski gomendatzen da guztiak elebidunak izatea, gero lehen hitza euskaraz, saiatzen mantentzea elkarrizketa euskaraz, agertzen diren testu guztiak, oharrak, presioak eta euskaraz gutxienez egotea, gomendatzen da musika euskalduna izatea 75 gutxienez, eta txosnetatik aparte ere jai giroan, egongo dira esaldi zirikatzaileak dituzten kartelak, pegatak, pusikak, egongo dira euskal dinamizatzaileak ekitaldi guztietan, euskararen presentzia bermatzeko, gero programan bertan txertatu dugu euskararen semaforoa, ere bertaratzen den jendeak jakiteko ze hizkuntzatan garatuko den ekintza hori, eta udalak apostua egiten du euskararen Mhm. presentzia jaietan egoteko bai. Eta gero aurtengo pregoilariak izango dira Adrataneko kideak. E, nola erabaki zenuten justu Adratani ematea ardura hau, zer nabarmenduko zenuke elkarte honi buruz? Erabakitzen da jai batzordean, inkesten bidez, beraz herriak hiriak erabaki du beraiek izatea pregoilariak eta udala honekin bat egiten du. Adratan oso berezia da Urduñarentzat, Adra esan nahi du auzolan eta tan esan nahi du akzioa, eta Urduña hori da
parte hartzea bermatzen dugu beti, gaude beti laguntza emateko prest, eta gainera beraiek azken finean egiten dutena da Urduñaren historia ikertu, mantendu, ezagutarazi, beraz guretzat bai ala bai, noizbait eman behar genion aukera hori eta aurten izan da momentua. Eta jaien beste protagonista nagusi batzuk dira txupineroak, ezta? Bai, aurten baditugu Javi eta Txema txupinero gisa, bakoitzak bere elkartean oso figura berezia dute, bai Javik Bedarride elkartean, bai Txemak Arrantza eta Kastin elkartean, lehenengoak 45 urte darama bertan, eta bigarrenak 26, beraz, nire ustez dedikazio aparta dute, gainera bertan denbora pila bat pasatzen dute, eta azken finean lortu dutena da bakoitzak bere elkartea ezagutzera ematea eta bertan egotea uste genuen. Mhm. Bueno, kultura zinegotzia izan da, uste dut badakidala zein den erantzuna, baina bueno, zein da zure plana 8 maietarako? Jo, topera egongo naiz, saiatuko naiz ia denbora gehiena kalean egoten, aktibitate guztietan parte hartzen, egia da lan egitea tokatzen zaidala, baina beno, hala ere saiatuko gara giroa hobetzen, familiarekin, kuadriarekin parte hartzen gauza guztietan, eta beno, kalean egongo naiz, ia denbora guztia. Mhm. Bueno, Usue, mil esker, gurekin egoteagatik, are gehiago ja 8 maioak hemen daudela, ziurrenik zure denbora askoz murritzagoa da. Sorte hon, jaiekin, ea dena ondo doan esparru guztietan, eta animo datornarekin. Mila esker, eta bueno, nire aldetik gonbidatzea bertan parte hartzera eta 8 maietara hurbiltzeko, bale? Bai. Gainera gogoratu, aurten tren gau jaiak egongo direla berriro. Orduan, badago beste modu bat Urduñara hurbiltzeko eta, bueno, autoa edo ibilgailu pribatua baliatzea ekidin ala Renfek eskainiko duen zerbitzu honekin. Eta, bueno, usueri eskerrak eman ostean, badaukagu beste hitzordu bat tintontzian, lehen aipatu bezala, agurtzan itxaurragarena, eta berarekin mintzatuko gara beketik, hain zuzen, zebertan prestatzen ari da Pirritx Porrotz eta Marimototzen omenaldia. Eta pantaiaren bestaldean agurtzan itxaurraga daukagu, agurtzan orain beken dago, ze larun batean, uste dut, Euskal Herrian mugarri bat izango den ikuskizun baten zuzendaritza dauka eskuan artean, maite zaitut, ekitaldia, Pirritx Porrotz eta Marimototz pailazoei egingo zaien omenaldiaren ardura dauka agurtzanek, eta orain justo beken zaude, ez da, agurtzane? Bekeko jantzitegi baten dago. Bueno, hor erdiskutatuta. Bai, gaur etorri gara, bederatzitan sartu gara, eta, bueno, pues ja eszenatokia montatuta dago, eta trusak igotzen ari dira, eta, bueno, pues ja pixka bat sartu nahi zenean da ikusi duanean eszenatokia, esan dut, hau egia da, eta badator egun handia. Eta azaltzearren, esandakoa, larun batean, bostetan hasiko da ikuskizun omenaldi hori, gogoratzea oraindik daudela sarrerak salgai, eta batzuk ere guk zozkatzen ditugula webgunean, eta, bueno, ekitaldi izugarri jendetsua izango dela, nola ez, Pirritx Porrotz eta Marimototz herrian izan da, baina zure lana ere, bueno, ez dakit, nahiko titanikoa izaten ari da, ezta? Bai, egia da, bueno, egundu egin dudan ikuskizunik handiena da, esan nahi dut, bai espazioz eta, bueno, jendetzaz ez dakitze, asko egin izan ditu jente askorekin, baina hemen egia da artista asko bilduko direla larun batean, eta hori dana koordinatzea, eta, bueno, okerrena izan da hori, hilabetetan irudikatzea, buruan daukasun hori norberak papelan egitea, eskaleta bat sortzea, eta jenteari azaltzea, zen, pues batzuk oraindik etorriko dira, bueno, artista batzuk etorriko dira abestera, ez? Eta ekitaldiak 2 ordu edo iraungo badu, inguru horretatik esaten du, ez? Nik hori bakarrik egingo du, ja, baina zu puzzle handi baten zatitxoa zara. Eta nik puzzle osoa da antolatu behar dudana, eta
bueno, pues ostiralean egingo dugu bilduko gara, ia gehienok, ensaioekin hasteko, musikari, artista, dantzari, zirko jente, eta bueno, hori izango da pizkatxo bat nire azterketa personal hori, buruan auki duzun hori, gero benetan ikustea horrek ezurraragizko dimentsio hartzen duela eta batez ere ezurraragizko horrek emozioetara joko duela, ez? Orduan, bueno, erronka polita eta handia daukat esku artean une honetan, bai. Eta dauzkazu aipatutakoa, ez? Zirkua, dantza, musika... Musikariak, antzerki ez nuke esango dramatizazioa, eta bai. Eta gero aipatu nahi dut ere, hemen ez dala bakarrik eszenatokian ikusiko den hori, ez? Atzean ikaragarrizko taldea handia dago, teknikoa, ekoizpena eramaten, ikaragarri handia. Hala behar duelako, eskatzen duelako, ez? Eta jente hori ez dut ahaztu nahi. Ze gaur hemen lanean ari direnak horiek dira, eta bueno, gero benetan jenteak ikusiko du hori, ez? Ikuskizun hori polita, bueno, pues izaten da egun horretarako prestatuta jantzi politez, baina atzetik jente asko egonda edo egongo da lanean hori guzti hori gauzatzeko. Eta hori jenteak jakitea ere nahiko nuke. Eta ikuskizunari berari dagokionez, nolabaiteko koherentzia mantendu nahi duzu, ez? Portuza marimotuzten ikuskizunen artean eta zuen artean, ze pista izango da nolabait agora demokratiko hori, ez? Eta gertatuko dira, ez? Bai, hori da, kasu honetan niretzako erronkarik handiena, azken batean pistan gertatuko den hori, nola pistan jentea edukiko dugun, hori momentu iritsi arte ez dugu jakingo nola funtzionatuko duen, ez? Ze bai izan da erronka, pixka bat hau gidatzeko eskatu zidatenean, nire lehenengoko galdera izan zen da zergatik ez duzu egiten hau Lasarten bertan, ez? Lasarte herri hartu eta bueno, pues erantzuna erraza zan ere bai, ez? Euskal Herrian gaude, euri egiten badu, hilabetetako lana pikutara joango litzateke, hori batetik, eta beste batetik, pues beraiek ere ikuskizun hau finantziatzeko behar dute, sarrera bat jartzea, eta jentea etortzea eta betetzea, ez? Orduan, erronka da batetik, bek niretzako azken batean da edukiontzi bat, zementozko edukiontzi bat, da beti da zailagoa, ez? Naturarekin zaudenean, edo antzoki bat horretarako prestatua, eta, bueno, pues, ez dakit, beste modu bat ere errazagoa da. Baina hau, hain handia, dimentsio hain handiekin, beti da zailagoa. Eta gainera, ikuskizun hau, galdetzen didatenean, baina zer da umeentzako, digo, umeentzako bada, gazteentzako bada, helduentzat bada, jente nagusiarentzako, generoak berdindu, orduan hori ere bada, erronka bat, begirada poliedriko hori ematea, eta denek momentu batzuetan sentitzea, ostra, bau, bada niri dagokidan edo zuzenean niri hitz egiten ari dira, edo beste momentu batean gauza bera beste pertsone batzuekin, ez? Orduan begirada poliedriko hori lortzeko, ikuskizunak eukiko du, pixka bat denetarik mezua, noski hori ahaztu gabe, azken batean paiazoek nik hilabete guzti hauetan ikasi dudana, paiazo hauek herriak maite izan baditu edo maite baditu horren beste bada ere herria entzun duelako eta herriarekin batera egin duelako taupada, ez? Herrien arazoez arduratu delako. Eta orduan, guk ere hori eman behar diegu beraiei, ez? Ez bakarrik entretenimentua, baizik eta entretenimentuaz gain, hori, eskerron hori egin duten guztiagatik hainbat arloetan, ez? Gizarteko hainbat arloetan, gaixotasunak direla, konflikto politikoak direla, edo, ez dakit, anistasuna, genero anistasuna dela, arlo guzti horiek horre egon dira eta jarraitzen dute egoten beraiek orduan. Eta, badauka ikuskizunak ere aukera emango du, Pirritx Porrotx eta Marimototxi egiteko omenaldia, baina iristeko ere Jose Mari Aiora eta Mertxeren gana. Beraiek nortzuk diran ere ezagutzeko.
Mhm. Eta ez dakit zein paper esleitu diezun Printziporratz eta Marimototxi, ez dakit guztiz pasiboak izango diren omenaldia jasotzeko, edo, bueno, zerbait egin behar duten ere. Denetarik egongo da. Baina egia da, ikuskizunaren muina dela omenaldia beraiei. Orduan, kasu honetan lanean gainontzeko guztiak jarriko gara, ez? Publikoa baita. Eurak noski, hartuko dute parte, baina batez ere omenduak izango dira. Eta orduan rola, bueno, bikoitza izango da, ez? Orduan, bueno, ez dut kontatu nahi, pixka bat, baina bai, izango dute, eurak sentitu egin beharko dute, sentitu egingo dute, ikusi egingo dute, eta bidaiatu egingo dute bekera, baita. Ulertuko Eta duzu. zuri dagokizunez, aipatu duzu ez, hilabeteak eman dituzu, supotzen dut artistekin hitz egiten, buruan ideia mamitzen, eta orain, batean, oso abstraktua zena, bilakatzen ari da, errealitate horbeken. Ez dakit sekulako estresa sentitzen duzun, edo kontrako, edo agian orain ja, orain askatzeko. Estresa gehiago, bada estresa, lantalde oso handia dalako, baina, ondoan izan dut Anela Baka, testuak eta idazten, eta ideian ere laguntzen, orduan, sortzen dit, estresa handiena, sortzaile modura, behar bada igarotzen dut, hori, eskaera egiten dizutenean, egiten dizutenetik, zure buruan zerbait gauzatzen den arte, ez? Hori bai dela nahiko obsesiboa, ezin duzuna burutik kendu. Guk ere maitez aituztegu, esan behar diegu, ez? Eta orduan, ideia horri eman arte forma bat, zein izango da nezurdura, niretzako hori da, behar bada, ansiedade gehien sortzen didana. Gero ja da lana, hau koordinatu bestea, testu hau eskatu honi, beste motata bateko lana da. Egia da, gidoia, atzo bertan behin betiko gidoia oraindik testo bat falta zaigu, baina artista batek egin behar duena, baina badakigu zoragarri egingo duela eta hor egongo da holtza gainean, gainontzeko guztia, gidoi literarioan badago. Eskaleta aspaldi egin nuen, baina orain gidoi literario bat dago, testuekin, pixka bat, igandean ere musikariak, egongo dire musikariekin ensaioa egin gendun, entzuten nuen, dantzariekin horaritu naiz ensaiatzen, badoa forma hori hartzen doanean, kolokatzen dut gehiago buruan, ez? Baina lehendabiziko ideia hori, azken batean hori da, ez? Ideia izatea, zertaz hitz egingo dugu. Eta, ezurdura erabaki genuenean anerekin adostuta, kantuak, azken batean aitzakia izan da, maite zaitut kantuak 20 urte bete dituela uten, eta horrek eragin zidan, ezurdura kantuek eman behar digute, ez? Goazen bilatzera 10-11 kantu, ibilbide hau egiteko aukera emango digutenak. Orduan, horiek dira ezurdura eta motorra esango nuke musika dela, gero eragingo duena beste hainbat gauza ez dena tokian. Baina, eta artista konbidatu asko eta asko izango ditugu, kantu horiek abesten. Eta gonbidatuen artean, gehienak nola ez, Euskal Herritarrak dira, baina egongo dira ere gazako, lehen aipatu duzu ez, pailazo hauek, nolabait harrera izugarri izan dute, herriari begira egon direlako, baina ez bakarrik Euskal Herriari begira, baizik eta mundu mailan. Eta ekarriko dituzu. Laguntza edo beharra duten guztiei begira egon dira, eta horien artean Palestina, Jose Maria Aspaldi egon zan Palestinan, eta kasu honetan, aukera ikusi gendun Solban taldea aste honetan, etorri da Katarretik,
bete-betean harrapatu zituen gerra hasierak bertan, Palestinan, 7 hilabete eman zituzten bomben azpian, eta han zeudela, hango umeen bizitza pixka bat alaitzeko, hobetzeko edo beldurra haietatik aldentzeko, beraiekin kantuan aritu ziren, toki batetik bestera. Eta, gero badakit autu gogorra hartu zutela, handik ateratzearena, eta ahotsa emateko han gertatzen zenari, ez? Katarren egon dira hilabete batzuk, eta aste honetan bertan atzo edo iritsi dira ona, eta, eszenatokian izango dugu Solban taldea, beraien ahotsa beharrezkoa zelako gure pailazo hauen omenaldian. Nik uste dut momentu hunkigarria izango dela, eta, orain arte momentu batzuetan antolatu direnean Israel eragiten ari den genozidioaren aurkako ekintzak edo, eta erantzuna zabala izan da, hemen ere erantzuna aho batekoa izango dela, eta beharrezkoa. Eta hortzen ikusi dut norbait dagoela ere gela hori erabiltzeko nahian, orduan ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, 1000 esker tartetxo bat egiteagatik gurekin hitz egiteko, eta larun batean ikusiko gara, zenian pistan egongo naiz familiarekin, orduan 1000 esker egindako lanagatik, eta agian larun batean ikusiko dugu elkar. Oso ondo, eskerrik asko zuei ahotsa emateagatik. Eta onaino azaleraren 3. saioa, jadanik 3 saio egin ditugu, ez dagoela bat ere txarto, aintzat hartuta zenbat denbora eman dugun hau prestatzen. Eta gogoratu azalera ez dela modu bakarra informazioa lortzeko, aiaraldea.eusera jo dezakezuela, agenda edo eguneko albisteak ikusteko, eta horrez gain gogoratu nahi dizuegu, badagoela kalean Aiaraldea hemen, aste honetako zenbakia hain zuzen, beste urduñar bat eraman dugu azalerara, Leiru Gadi, olerkaria, eta, batzuek nabarmenduko duzue ziurrenik, edo nabarituko duzue, aldaketa batzuk arei garela txertatzen aldizkarian, adibidez, tipografiaren aldetik, gero maketazioaren aldetik ere, nabarituko duzue zer aldaketa egongo direla, eta eduki batzuk ere, berriak txertatu ditugu, besteak beste, eta Amurrioko sake taldearen laguntzarekin, sake partidak egiteko aukera izango duzue. Eta, esandakoa, informazio guztia, gaurkotasun guztia, aiaraldea.eusen izango duzue, bestela ere kalean duzue eskura jadanik Aiaraldea hemen, eta hurrengo astera arte, 4. azalerara heldu arte, gurekin harremanetan jartzeko aukera guztiak dituzue. Ondo izan, eta ondo paso 8 maiotan.